Iker Cabrejas naz, eta Brasilen nago indala 2 urte pasauteia. Brasileko ipar-ekialdien izango zan zonaldien, eta, bueno, konkretuki Zeharako estatuan eta Fortalezan kokatzen gara, eta, bueno, bizilekua Fortalezan, baina gero Zehara guztizen mugitzen gara, kooperatibekin eta lankidiekin eta hemengo baserritarrekin. Bolsonaro hori itxoin barik, bertoko gobernadoriek eta antza danez hemen ipar-ekialdeko estatu guztizek batu inzien eta kontaktuen dauz, eta euren artien dabiz apur bat harremana hitzen erabaki bateratuek edo hartzeko danon artien. Eta hemen hori lehengo astetik jendie txien dau, kalera urten geinke erosketak eitzen eta beharrezko diezen gauza batzutarako, baina momentuz bebai permiti dute dau urteti kirola edo ondartzara urteti. Alan dabe, jende oso gitxi ikusten da kaletik. Nire mote hosta holan etxetik ikusten dutena gaitxik, jendie nahiko dabiela errespetatzen. Hemen arazo handizena askotan igual izenlike birusari baino, beldurre birusari baino da politiko batzuei. Haukin bilak beldur gehiago. Ze azkenien olako Bolsonaro modoko soro bat haukin je, ez dakizu ze pasauleken, ze azkenien azkenengo bi egunetan berak komentatu da, ez dala bierrolako konfinamenturik, dabiz aldatzen estatu batzutan berriz dabiz abaltzen restaurantiek, tabernak eta beste zentro batzuk bere eraginez. Hor daukogu igual arazo handizena Brasilen, ze elizkizuna bebai esan dau zabaltzeko berriz eta orduen gero hor dau bere jarraitzaileek edo estatu batzuetako politikari batzuk bere atzetik doiazenak, eta hori ingo da biena hurrengoko astietan. Eta orduen hor gertau leike bebai kontagiatzeko foko handi batzuk berriz zabaltzie, eta igual desberdintasun handizek egon likez hemendik 2-3 astetara Brasil barruan, igual kontingentzia handiago bat estatu batzuetan igual, eta beste batzuetan eragin handiagoa. Zointxe geldi dauz logistika aldetik bebai gauza batzukin kamioiekin eta transportekin gauzak nahiko geldiei dauz eta galera zitxe edo apur bat ez badie gauza beharrezkoak antzadanez ia dana geldi dau.